Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri beste aste batez Harira saiora Eskoriatzan egingo dugu geldialdia gaur bertako aktualitateari errepaso egiteko udal ordezkarien eskutik. Hariko gara kudeaketaz, orain arte egindakoez, aurrera begirako asmoez eta mahai gainean jarriko ditugu askotariko gaiak. Geotermia, musika eskola edota gazteen emantzipazioa batzuk aipatzearren. Imanol Beloki berri emailearen eskutik herritarren ahotsa ere jasoko dugu eta hemen platoan bi bidelagun izango ditugu. Edorta Zubizarreta, Eskoriatzako alkatea, kaixo ongi etorri. Kaixo, kaixo. Eta Josu Ezkurdia, EAJaren bozeramailea, Eskoriatzako udalbatzan, ongi etorri, zuri ere. Kaixo, eta eskerrik asko saio honetara inbitatzeagatik. Zuen balorazio bat jaso nahiko genuke hasteko eta behin, orain arte agintaldiak emandakoaren gaineko zein balorazio egiten duzue? Une honetara llegatuta, espero zenuten tokian zaudete, titular bana eskatuko dizuet motxean, Edorta. Bueno, pentsautako egoeran ez gazela. Momentu honetan gaz egoera berezi baten arau fiskala diela eta ez diela, eta orduen pentsautako egoeran ez gaz. Hori baldintzatzen gaitxu hainbat gauza egiteko. Espero baino okerrago orduan, ulertu behar dugu. Okerrago ez, baina behintzat ezin egin gure ditugun gauzak egiten. Eta prinsipioz, eta gero balorazioa, ikusitxe egoera berezi hori, prinsipioz balorazio positiboa hileke egu, ez? Bueno, komento dut, egoera berezia datorrela horretik, ez? 2024an egindako gaztua ikusitxe, arau fiskala berriro indarrian sartu ziren. Arau fiskal hauek, egon ziren 2020tik, pandemia garaian eta 2023 arte, egon ziren indarbarik. Eta 24an berriro sartu ziren indarrian. Eta 24an egindako gaztua ikusitxe, tokau jaku egitea 2025 eta 2026erako plan ekonomiko finanziero bat. Hala eta be, bi urte hauetan, gauza batzuk egin die, lehengo aurreko legealditik jasotako proiektuak egin ditugu, ikusten gauelako proiektu horiek komunitarioa direla eta herritarrentzat, eta ontzat emutetzagun proiektu horiek, adibidez, kiroldegian egindako gimnasio berrixea, geotermia proiektua bukatzear dagoela, eta hainbat gauza, hori ez aparte beste hainbat gauza. Gero gizartera begira oso proiektu interesgarriak egin ditugu, adibidez, Atxabaltakin batera, gazteen ongizate emozionalaren inguruko diagnostikoa eta plana, berdintasun diagnostikoa bai udal mailan eta herri mailan, eta onartuko den plana eginda dau, kulturartekotasuna eta euskara artean proiektua, UESekin batera, eta gero gauza interesgarri bat eta pentsatzen duguna dela da hezkuntza sarea martxan jartzeko. Ja eginda bilera bat, eta espero dut egonkortzea proiektu hori. Eta gixen bada eskertzekoa zenbateko parte hartzea egonda. Eta beste hainbat gauza egin dituguna, baina hor... Hori da, hainbat aipatu dituzu dagoeneko, horietako hainbati buruz ere hitz egingo dugu datozen minutuetan. Joson, zueko posiziotik bi urte pasauen gaineko zer nolako balorazio egiten duzue? Egia esan da, bi urte pasau eta gero zoritxagez balorazio eskasa egiten dugu. Zen eta gaur da eguna ez dugula Bilduren egi proiektu ezagutzen. Edortak esan duen bezala, martxan zeuden, aurreko legealditik martxan zeuden proiektu batzuk bukatu dituzte, esate baterako Ingeri Guardako patinajiko parkea edo geotermikako proiektua, baita ere garatu zen edo garatu nahi zen gimnasio begia, eta hori aparte ondion beste proiektorik edo de mahai gainean egia da, eta akaso gero aipatuko da musika eskola begirako proiektu bat hor dago, baina ondion oso begi da, eta ez dugu pentsatzen legealdi honetan bukatuta egongo dela. Beraz, hau esan da, guretzat egoera oso eskasa da, adirazu dugun bezala. Gero dago beste elemento bat, eta askok eskatzen gaituena, eta da, adibidez, bi urte hauetan zabortasarekin Bilduk egin duena. Asko agitu gintuena, bi urte hauetan proposatu eta inposatutako igoera, ez? 40%ko igoera
ipini du bildu mahai gainean eta onartu egin dute. Guretzat barbaridade bada, eta ez asko delako bakarri, baizik eta lege begira zalantza asko daukagu hori egokia denik. Momentu honetan estatu mailan ere ikusten ari da, toki askotan olako igoerak potentek sartzen ari dela, eta kezka legalak daude hori bidezkoa denik. Hori alde batetik, eta begiz hemen inposatu dira eta pentsatzen dugu bidezkoak ez direla. Hori gehitzen badiogu gainera gure baiaran Eskoriatzan 122 inguruko gaineko koste pagatzen ari gara beste herri batzuetan bilketa sistema desberdina daukatelako bagezu baratzen du Eskoriatzarentzako oso igoera potente dela. Beraz, orokorrean horregatik esaten dugu balorazio eskasa egiten dugula. Edorta, zerk eraginda 140ko igoera hori Zabortasan? Hori da Europatik eratorriko lege bat esaten dauena zaborraren tasa zaborraren bilketa ezin duela eduki defizita herrixen. Orden hortik datorren eta esaten dauen nien 120 hori gehiago ordaintzen duguna estaltzeko atesateko garena, ez dakit nondik ataratzen den numerua, ze hori mankomunitateak numero horiek ez duzko emun. Baina, bueno, da AJaren balorazioa eta guztik ez. Galdetu nahi nizuen inbertsioei buruz ere, izan ere hemen alde batetik eta bestetik emandako datuen artean badago aldea. EAJak aipatzen du, 2024an egindako inbertsioak 132.000 eurokoak izan direla, aldiz udal gobernutik 677.000ko zifra jartzen da mahai gainean, eta antzera 2025an ere, kasu honetan EAJak dio 112.000 euroko balioa duten inbertsioak egin direla, eta 432.000koak direla dio udal gobernuak. Nor hasiko da? Ez dakit. Bueno, eurak esango dabe nondik ataratzen dabe numeruak. Argi dau, 24an gimnasio berria egin zala, eta Josu badaki zenbat kostetan da. Esaten dago euren proiektu ezala, ze kostu euki zauen gimnasioa, isa 500.000 euroko kostu izan zen. Orduen, 112.000 euro horiek ez dakit, eta urtengorako 153.000 gauzatzen ari da, eta bukatzear dago geotermiaren proiektua, 1 milioi bateko kostu daukena, ez dakit. Berak azaldu biko dau. Bai, eta oso azalpen garbia dauka. Guk aipatutako datuak dira 2024 eta 2025ko onartutako aurrekontuen datua. Eta hori horrela da. Egia da, eta hori ohikoa egiten den gauza bada, urtean zehar kredito gehigarriekin proiektu berriak garatu. Baina gure datuak zehatza dira. Egia da, alkateak esan duen moduan, gero inbertsio gehiago egon dela. Hain zuzen ere, aurreko legealditik zetorren proiektuak garatu ahal izateko. Baina gure datuak dira, printzipioz, udalak onartutako kopuruak. Baina ez benetako gaztutakoak. Argi dau, esan dutena. Ez bakarrik gimnasio berrixa, baizik eta auzoetan egin dien landabideak eta gaztu hor dago, eta numerue publiko diela eta gure dagoen ikustia ikusteko dauka. Gauza bada aurrekontuan azaltzen dana, baina esan duzun moduen kreditu aldaketakin gauzak egiten die. Markatu, aurrekontuak egiteakuen lehen esan dutena, arau fiskalak ez duzko izten prestamoik azaltzia aurrekontutan eta beste. Arau fiskal horiek behartzen gaitxu defizita zero izatea. Orduen, ezin die reflejatu aurrekontuetan nahi ditugun gauza guztiak azaltzia. Baina gero horiek egitea posible da? Depende, arau fiskal hau oso zaila da esplikatzea nola funtzionatzen dau, depende zenbateko gaztua eukidozu aurreko urtean, gastatu zaiketu eurokuen. Baina, da sartzia numerotan eta... Irisgarritasunaren gaire egingo dugu, kasu honetan San Pedro auzoa da, beharrik handienetakoa duen herrian. Zein bitarteko bideratu bituzue bertako oztopoak gainditzera gehiago behar da, oraindik ere, zein puntutan, zein egoeratan dago auzoa gaur-gaurkoz? Irisgarritasunen guruen, hori da, San Pedro da arazo bat, eta gero beste arazo bat dukuguna da Eduardo Goroserri plaza. Hasi ditzan San Pedro auzoarekin, jentea ulertzeko, ekiditzeko apotzako bidean ezkerraldera emuten den kurba handi hori,
hori ekiditzeko, aztertu zen nola egin goiko kalera zelan fan, ez? Orduan kontratatu zen arkitektuak talde bat, eta proposatu zuzkuen igogailu bat egitea 10 eta 11 arteko igogailu bat jartzia, ez? Dala Iberdrolako transformadore baten onduen. Proiektua eginda dago, atara zen lizitaziora eta ezain inor aurkeztu. Bigarren aldiz berriro atara zen lizitaziora, beste inor ezan nahi aurkeztu. Eta justo bixar bukatzen da, hirugarren aldiz lizitazioa ataratakoa, ez? Bixar bertan bukatzen da. Orduen, egon die kontaktuak, teknikariak egon dien hainbat enpresakin, eta espero dugu inguan batemateia presentetia. Osea, proiektua maigainien dau, lizitazioa egin ja dago, eta batemateia orkesten bada egiteko izango da. Eta gero Eduardo Gorrosarrin plaza izango da datorren, osea, urrungoko urtetarako asmo bat, proiektu bat. Zuek EAJ-tik bat egiten duzue horietarako aurreikusitako asmoekin? Bai, guk pentsatzen dugu igogailoko proiektu baikoa dela, hain zuzen ere eta behaga hori ikusten zen auzoan, eta baita ere jarraitzen duelako aurreko legealditan egindako irisgarritasun aldeko apostua eta hainbat lanak egindakoa, orduan berriz hau da beste pauso bat, eta zentzuketan alde gaude. Eta ados zaudete, San Pedro auzoan eta Eduardo Gorosarri plazan ikusten dituzue zuek ere beharrik nagusienak. Bai, orokorrean hori izango dira puntuak. Baita ere, farmaziako ondoko aldapa ere hor beharra ikusten da, baina egia da teknikoki oso zaila dela hori bideratzea, baina hori beste puntu bat da. Baina nik pentsatzen dut, gu pentsatzen dugu irisgarritasun proiektu, joan behar dira, banan egiten, aldeunu egian aztertzen eta garatzen. Egia da, eta edortak aipatu den moduan, pena bada, ezin garratzea momentu igogai hori, balizazioa bertan bera geratu delako. Akaso igual udal gobernuak buelta bat eman beharko ziren proiektuari, lortzeko martxan jartzea zen eta legealdia aurrera doia. Hain beste denbora ez dago egiteko eta akaso begiro putz egiten badu lizitazio zaiak erau, igogailu ez da legealdi honetan egingo eta hori pena bat izango zen. Tira, sarreran aurreratu dizuegu, Eskoriatzako herritarren ahotsa ere jasoko dugula. Horretara joana da, hain justu ere, Eskoriatzara bertara Imanol Beloki lankidea, eta arekin egin behar dugu bat segidan. Kaixo, Imanol? Kaixo Goiatz eta baitxa platuen zauzien gonbidatu hoi. Gaurkoan Eskoitzako errealitatea ezagutzeko kalera irten gare eta zerbitzuen gaineko galdera bat lusatu dugu. Izan be, Eskoriatzako bibliotekan, hainbat lan india, hainbat hobekuntza eta berrikuntza, eta egitasmo martxan jarri die, Xake Goizak da horietako bat adibidez. Horrein bueltan, bibliotekan indienak eta itxendabitzenak ezagutzen dituzue, herritarrek ezagutzen dituzte, eta ze iritzi daukatzue, horrein gainean. Gauzak hobera badoiez eta umiek be, aberra hartzen gauen oitxura apurtxo bat irakurtzeko eta elkarlanien ibiltzeko eta, bai, positibo. Bai, ondik ustez, azkenien ondo aislauta da, eta nekintza bera itxeko eta esmonestetako beste batzuk bastante ondo jarri dabe, eta leku politxa eta errexe topetako dela, así que ondo pentsatak ator jarti da. Hore gauza guztiak ondo da, ez? Bierra dau? Bierra ez da hongo hoxe, adoko gauza ginen bide. Usteot daukugula Eskoriatzan biblioteka modelo, tanto en servicios como en prestaciones, eta nietako da gauza bat, que igual ez du ponderetan larri, baina nietako da de los mejores servicios Eskoriatzan gokena. Eta dana mejoretie aurrera, noske bai. Hombre, nik oso ondo ikusten dut, ikusten dutena da asko galdu dela oitxuria liburuak eta irakurtziana, obentzat fizikoki ez, asko tabletak eta ordenagailuak eta asko digitalizauta, eta oin bebai inteligentzia artifizial horrekin danoko ChatGPT ez, galdetzen dugu hor, eta nik bai ondo ikusten dut, bentsat kuriosidade hori o bentsat hori ez galtzia. Fijau bena zitzen, nien liburuak aldatzen dut eta jazta, alo mio. Entzun ditugu Eskoriatzarren iritziak orokorrean pozik daude udal bibliotekan egindako berrikuntza horiekin, izan ere bibliotekan badago mugimendua, espazio berriak, jarduera berriak. Erantzuna ere, egokia dabilizaten herritarren partetik? Nik uste baietz. Gainera, berrikuntza hori
itxi egin zen eremu bat, ikasteko eremu bat igez itxi egin zen, isiltasun gehiago lortzeko, lortze aldera, eta jentea oso harrera ona eduki dago. Eta zerbitzuen aldetik antolatzen diren ekintzak nahiko harrera ona. Justo momentu honetan, xake irakaile ikasteko martxan dau, dau monitore bat klasika emuten dituna, eta hori be nahiko harrera ona. Eta prinsipioz, horko langilea oso gustora daz daukon harreraekin. Feedback positiboa jaso duzu zuek ere. Bai, egia da, Eskoletxako Biblioteka Publika izan da zerbitzu bat beti ondo funtzionatzen duena, pausaz pauso, bekuntzak joan dira, eta zentzu honetan oso baikorra ikusten dugu. Akaso, igual, eta hiritar batek aipatu den bezala, igual faltan botatzen duguna da, kanpaina batzu, jendea irakurtzen jarraitzeko, eta egia da, gero eta gutxiago irakurtzen dugu danok, eta akaso igual udal aldetik balako kanpainaren bota beharko zuen. Eta gero ere, proposamen bat daukagu, eta izango zen gu deitzen diogu bibliotekai biltaria, ez? Toki askotan egiten bezala, igual aukera ona izango zen, noizean behin, eta ez bakarrik urtean behin liburuko egunean ospatzen denean, liburu batzuk kaleratera, edo punto finko batzuetan, liburuak eskura ipintzea, parkeetan, plazan, jendea ere hori eskura eukitzeko, eta irakurtzeko ohitura hori indartzen joateko. Liburuak herritarrengana gerturatzea, ez da, helburua bultzatze aldera. Tira, kiroldegiko gimnasiora egingo dugu segidan, izan ere txiki geratu zela eta horri irtenbidea emateko berri egin zenuten, kiroldegian libre zeuden bi eremu baliatuz, 200 metro kuadro inguru gehiago ditu oraingoak, konpondu da leku arazoa? Nik uste baietz, azkenien lenguakin konparauta, askoz beha hundixabe da, eta dauko makinaria dana barrixa, eta nik uste dut ondo hornituta dauela, eta jentia baloratzen dau. Ikusten da, ez dakit guztiz eragin aukiko dauela gimnasioa, baina urtean zehar ja 150 abonatu gehiago daude, nire dutik gaur daño, eta prinsipio... Iguera izan da, abonatuen bazkideko horretan. Horrekin batera, behin gimnasio berria eginda, libre geratu zen lehengo gela, gimnasio zegoen tokixen, orduen hor aldaketa bat zuk be egin dira. Egokitu da leku hori pilates eta olako kurtzioak egiteko, eta gero beste leku baten jarri da spinning gela berri bat. Orduen, egon die aldaketa batzuk eta jentien onurako uste dut izango dela. Josu, zuek ere kasu honetan ikusten zenuten bazegoela honetarako premia eta proiektua aurrera ateratzeko egin duzu ez zuen ekarpena. Bai, dudabarik, gure ustez Eskoletxako kiroldegia erabilia nintzea izan ditu urte askotan, ez? Eta horrek eskatu ditu hainbat aldaketak egin, ez? Aurreko legealdian adibidez, gela polivalente bat sortu zen, espinetarako gauzak egiteko, baita ere kardioko makinen txirindulaketak horrik egiteko gimnasioa ere berritu egin zen, eta makina berriak erosi, eta horrengo pausua zen, muskulazioko gimnasio berrituz eta txikia zelako, ez? Orduan aurreko legealdian ja, hainbat jendearekin egon ginen gugeu udal gobernuen dela, iritza jasoteko eta beharrak ondo aztertzeko, proiektuarekin hasi zen, eta edortak esan zen moduan, urten bildu podere hartu eta proiektu horrekin jarraitu dugu, martxan jarri da, eta berri hona da guztien txatzen, eta bazen behar bat ikusten zela aurreko legealdetatik bai. Beste udal eraikin bati buruz jarraituko dugu hizketan, baina kasu honetan alkateari eta oposizioko bozeramaileari ahotsa eman baino lehen kalera egingo dugu. Imanol Beloki lankideak musika eskolari buruz galdetu dio oraingo honetan. Behikorrota musika eskolia berbagai dauku izan udal gobernuak mahai gainean jarri dau, Ibarrondi museoko eraikinera eruetia musika eskolia. Herritxarri galdetutzau eta ze iritzi dauki horren gainean? Egisa esan da zulo baten da sartutek, ez? Eta gero, gabitz esaten berdintasuna danendako, elbarritua dana, purtsa joduta dauko, naiz eta eskaierak horrek mekanizauak jeizteko, eta lekue baldin badau, Ibarraundin, bai beste leku baten, segaitxik ez aprobetxau, ondo. Leku aldetik bastante gotetorriko jako leku hori musika eskolai, ze jende asko dabil, da han ez toki espazio handirik, eta hori, bastante ondo guzti goztan hastia aldaketia.
Beni emoten dozu, Ibarrondeko musua txarrota gotea. Baina badaki faltatzen dagoena aztengetako. Eta hori ez badau, zeo zarrimeko da. Bueno, ni musika eskolatik apur bat urrun nau, baina, bai ulertzen dut hori zulotxo badala, ez dela leku honena musika egiteko, eta mejoreti ondo, zepetzeko ondo. Lo que pasa que badaz gauza batzuk bai, centro de salud adibidez, nietako ez dauen en el mejor sitio posible eskoitzatik, sobre todo jente nasuziendako, badauko bere trabak eta hori pentsoen bida apur bat. Lehen hor baino lehena ustot hor luze izan hor txokon bat bebai zaukiela, gisa da hori erreka onduen ez dakizelan egongo dien instalazioa, sekula ez dut euki alako goguako interesa, alako munduan sartzeko, baina ondo bezeta jat, azkenean espadau aprobetxauta, o irakal badau abili beste modu baten, aurrera. Bidei pez. Supongo que sí, porque después está polique. Hola, a la vista está polique, o sea que igual hobeto egongo dan, supongo. Beko Errota musika eskolaren kokagunea ez da egokiena, horretan esan genezake iritzia orokortua edo bateratua dela. Udal Gobernuak proposatzen du Josu Ibarraundi museoa egondako lekura leku aldatzea. Proposamen egokia dela iruditzen zaizue, ala iruditzen zaizue zuei badagoela hori baino kokagunea proposagorik? Oso garbi dago bat musika eskolatzen beti oso garrantzitsua izan dela, eta bi egia da gaur egungo kokapena oso eskasa dela. Guk horregatik gure hauteskunde programan sartu genuen musika eskola berri bat eraiki behar zela. Guk hasiera batean planteatzen genuen kulturetxean egitea. Egia da hori Udal Gobernua planteatzen nahi dela hori Ibarraunden egitea. Ez zaigu kokapena txarra iruditzen, ona iruditzen zaigu. Bakarrik bi kontu aipatuko nituzke. Alde batetik uste du proiektuarekin beranduari direla zen, eta uste dut aurreko astean aurkeztu dituzten lehengo planoak, eta horrek esan nahi du legealdi honetan musika eskola berria ez dela egingo. Eta denborak ez dute ematen. Hori pena bat izan da, pena izan da 2 urte hauek ez aprobetxatzea musika eskola berriko proiektu martxan jartzea minuto zerotik esaten dena, ez? Eta bi, pena ematen digu Ibarraundi musea iztea hainbeste urte eta gero. Eta egia da, herriko museo izan da ere hainbat ekintzak egiten ziren. Batzuk eskolarekin, eskola publikarekin lotuta, beste batzuk irisgarritasunarekin lotuta ere. Hori desagertuko da eta pena badazen eta ez dugu ikusten non gauzatuko diren ekitaldi edo ekimen hauek. Zate baterako museo ondoan bazegoen hortu jasangarri bat, hortu ekologiko bat, non neskamutiko joaten ziren ikasten apur bat hori zer den eta zergatik dena garrantzitsua, hori desagertu egin da eta ez dakigu hori non baiten ipiniko den. Zentzu honetan egia da musika eskolak irabaziko dauela, baina beste aldetik irisgarritasun adibideekin edo ikasketakin galduko dela, pentsatzen dugu. Musika eskolari buruz lehenengo eta behin edorta, aipatu du, Josuk, dagoeneko plano batzu ere aurkeztu bituzuela, zein izango litzateke asmoa? Eraikina dagoenetan ulertzen dut, ez litzatekeela prest egongo, hor lan batzu egitea aurre ikusten da, ze inbertsio suposatuko lukete eta ze denbora aurre ikusten dituzue? Asuntu da, Josu esaten dauen, eurak euren asmoa prinsipioz dan kulturetxean egitearena. Horiek plano horiek ikusi egin ditun legislatura behin aurreratuta. Eta ze asmo dan, eta gauza bat Josuk esan dauena hori hortu ekologiko barena eta horiek ez da desagertu. Hori geotermiako proiektuarekin batera jardin hori jaso zen, baina prinsipioz eskola asmo horrekin gure badau jarraitzia bertan dauko. Musika eskolaren proiektua. Eta musika eskola proiektua bai, eraikina egokitu behiko da, prinsipioz gehiena lehenengo planta. Beko plantan aurre ikusten da kokatzie zuzenda isa eta harrera ofizina, eta lehenengo plantan gela gehienak. Baina gehien bat obra ondixena izango da lehenengo solairuan. Aurre proiektua maigainean dauko, eta aurre ikusten da aurre proiektu horretan 640.000 euroko aurrekontua. Orduen, behin aurrek proiektua eukitzea, zibiharko gare aukera baldin baduko diru laguntzak eta lortzeko, eta azkenian inbertsio oso potoloa da.
ezin izango dela gauzatu, lehen esan duten bezala, datorren urtien, prinsipioz garatu beharko da, behin aurrek proiektu egin da, garatu beharko da proiektua zelan egin, eta obrak, segurazki ez da posible izango, dirua ezin izango gastatu daukagun diru hori. Azkenien, lehen komenta duten arau fiskala diela eta oso mugatuta gaz. Orduen, asmuga prinsipio da, datorren urtien garatzie, eta hogeita zazpixen lehenbailen hastia obrarekin. Hogeita zazpian lehenbailen obrarekin hastea. Prinsipioz asmuga hori izango zen. Eta zein izango litzateke ideia? Esan duzu, obra nagusiena lehendabiziko solairuan egingo dela, geratuko litzateke aretoren bat libre, bestelako erabilera emateko? Bai, prinsipioz beko plantan, behin sartuta garrondire, erakusketa gela hori libre geratzen da. Oin bezala, edo zein ekintzak eta egin ari izateko. Eta fondoen dauen ikusentzunezko gela hori izango da dantza gela, musika eskola barruen dauen arlo bada dantzarena, eta hor kokatuko da. Atarako da oin erabiltzen dauen frontoiko gela horretatik, eta kokatuko da Ibarrondin. Horretaz eten duak, eixen bat izango da lehenengo solairua obra gehixen ekoiko dauena. Eta Ibarrondi museoan bertan geratuko gara, izan ere Josuk aipatu du, inkestan herritar batek ere aipatzen zuen, pena ematen ziola museo moduan funtzionamenduan ez dagoelako gaur egun Ibarrondi. 3 urtera doa museo eskola, bertako jarduera nagusia izan dena eten zela, zergatik eten zen, eginda ahaleginik horrek jarraipena izan dezan, egin beharko litzateke ahalegin gehiago ikusten duzuen nolabaiteko aukerarik hori berreskuratzeko? Bueno, prinsipioz, aktibidade nagusiena zen museo eskolarena, eta hor hezkuntza saila zaukon liberauta irakasle bat bertan hartatzeko kanpotik zetozen eskolak eta ikasleak. 2023an hezkuntza sailak erabaki zauen irakasle hori ez jartzia, eta orduen ez dauko prinsipio zentzu ondirik izen hori, eskolak, museo eskola moduen jarraitzia. Ez badau irakasleik, prinsipioz aktibidadea bertan bera geratu zen. Borrokatu beharko litzateke gehiago, aktibitate horri euste aldera, zekarpen egiten zion? Guk uste dugu han egiten ziren aktibidadeak oso garrantzitsua zirela. Lehen aipatu dudan, irisgarritasun eredugarria zelako, eta egia da, edortak aipatu den moduan 2023an libre zegoen irakasle hori ja ez dagoela, baina egia da ere aurreko legealdian hitzarmen sinatu zela hezkuntza sailarekin liberazio hori gauzatzeko. Gure galdera da, zergatik ez da gaur egungo udal gobernuak saiatzen hitzarmen hori begizten eta liberazio hori mantentzen. Nik uste dut hor lan instituzional gehiago egin beharko zela, eskoletxarako ona den proiektu hori mantendu ahal izateko. Begiz ez da egin eta momentu honetan ez dago liberazio hori eta emaitza da, ezin direla ekimen hori martxan jarraitu, eta pena bada. Prinsipioz hitzarmen hori buruz, lehengo notizia dela, Josu. Ideip ez daukat hitzarmen hori dagoenik. Hori da, igual hizkuntza sailarekin ez duzula hitz egin seinale. Tira, Tortoliz ludotekari buruz galdetu nahi bizuet, izan ere aldaketekin hasi du, oraingo ikasturtea, zerbitzuaren kudeaketarekin lotutakoa izan da berrikuntza edo aldaketa nagusia, izan ere orain arte, herriko gaztez osatutako Txirikia aisialdi elkartea arduratu da, bere kudeaketaz, baina aurrerantzean dagoeneko kudeaketa hori egiten duena Txatxilipurdi elkartea da, zergatik? Prinsipioz elkarte hori, Txirikia elkarte hori, prinsipioz desegin egin dalako. Orduen, atarazan lizitazio berri bat beste elkarten bat, eta Txatxilipurdia da, momentu honetan Txatxilipurdia da atara dauena. Eta momentu honetan ludoteka eta gaztelekua kudeatuko dauen elkartea, ez da beste motiboik. Eta horrek ekarri du beste berrikuntza batzu txertatzea ere, ez da izan helburuetan, funtzionamenduan, programetan. Programa prinsipioz hasi berria di, ez? Uda hostien hasi da, eta prinsipioz programa jarraipen bat edukiko da, baina, denporaz berrikuntzak etorko dira, segurazki.
Bai, bueno, zerbitzua mantentzen da, zerbitzua jarraituko du beste enpresa batekin, eta bueno, edorta esan duen bezala ikusi beharko dugu, benetazko zerbitzua ematen duen ala ez, begia direlako, baina bueno, guk esperantza daukagu gauzak ondo joango direla, besterik gabe. 3-12 urte bitarteko haur eta gazteei zuzendutako aisialdi zerbitzua da kasu horretan, aldiz haur txikietara etorrita, Tipitapa elkartea, haur txikien gurasoen elkarteak bere lekua izaten du, ludotekan, bestelako zerbitzurik ez dagoenean, Ibarraundi museoko gelaren batetan ere egoten dira, iruditzen zaizue, egun euren eskura ipinitako bitarteko edo leku horiek asetzen dituztela euren betebeharrak, beharko lukete leku finkorik euri eta hotz egunetan nagusiki babesa hartu ahal izateko? Prinsipioz da dagoena, da elkarte berri bat, ume txiki daukien gurasoen elkargune bat sortu zen hortarako, eta oin prinsipioz aukera daukaguna da partekatzie daukagun espazioak, ez? Eta daukagu buruen beste proiektu batzuk, eta nun gero agian dauzkagun lokalak ustu ingo diela, eta agian egokituta beste lokalen bat, agian egon leike beste aukeraren bat. Ze lokal izan liteke? Dauzkagun brigadak erabiltzen ditun lokal pila bat, eta buruen daukagun beste proiektu bat, eta agian hasiko die usten lokal horiek. EAJak badu proposamenik? Bueno, Eskoriatza beti izan da egibandeko dinamiko zentsu honetan, ez? Kirol elkartea edo intxartxoetan dagoen oso kideen elkartea, beti sortu dira kolektibo, beti sortu dira non gauzak egiteko nahiak adirazi dituztenak. Eta udala beti hori egon da, babesa emateko kolektibo honetan, apura berdinak gertatzen da, behar batzuk adirazi zuten, eta lokala bat eman behar zaio, ikusiko dugu nahikoa den, eta bere espektatiba asetzen dituen, ala ez. Baina, prinsipioz, guk uste dugu, holako elkarteak babestea eta laguntzea, beti baikorra dela. Tira, gaiz aldatu behar dugu, energia kontuetara egingo dugu segidan, eta lehenik eta behin herritarrek gaiari buruz esandakoak entzungo ditugu. Energixan gaixabe, puri-puri xan dago Eskoitzan, beste herri askotan moduen, Eskoriatzan Esnargi energia komunitatea sortu zen alde batetik, bestetik udalak geotermia proiektua jarri zauen martxan, kiroldegira eta luzezeizara energia bideratzeko lanak egin zituzten, eta horrek energia konsumua murrizteko asmoz. Herritxarrek, zaukien honen berri, zelan ikusten daue proiektu hau? Naturak emuten dauen energia aprobetxau alba da, aurrerapena. Urtero jasoten dira diruak eta laguntzak, orduen bizitza luzie da eta proiektu berrixabe horre egongo di eta posibilidadi egongo daukerie berrixak behitzeko. Hasiera baten azkenien ahorretia eta beste leku batzutetik sortzeko energia bideogarriak topetia ona da, eta herrixen hori sustatzea positibo ikusten dut. Idei beste bat, zan dagoena, energia dela eta baina eixo ustakitz. Unerako bada ondo? Hori da. Ni uste dut hori kobroko oso interesanti diela, eta todo lo que sea mejorar el clima en este mundo tan desastroso que itxen gabitzena, bienvenido. Eta holan segi bidetela, ni uste dut. Eta gainera, si tiene reducción de costes, ondio be hobeto. Nik uste dut izaten bada pertsonei eta laguntzeko eta gutxi hau ordaintzeko edo kontsumoa edo behintzat gehiago aurrezteko, ondo bezetan jat. Badirudi geotermia oso eraginkorra dela, orduan ondo iruditzen zait. Parece bien. Geotermia sistema, EAJak 5 eraikinetan ipini asmoz duena, 2 ipini du udal gobernuak, Luis Ezeizan eta Kiroldegian, energia garbi gehiago sortzeko aukera galdu dela diozue jeltzaleek, Josu. Gu pentsatzen dugu, proiektu honekin aukera on bat galdu dela. Eta horregatik daukagu, sensazio gatzu gozoa, ez? Proiektu handia, zuk aipatuzuna, 5 eraikuntzarako ase behar zuena aurreko legealdian lizitatu zen, Bildu aginduan sartu zen, eta lizitazio hori gelditu egin zen, eta berri bat atera zuen, askoz txikitzen hasierako proiektua. Zentzu horretan, orain dagoen proiektu ona da, zen eta ezin daukatu geotermia eta energia garbia sortuko dela, baina pena bat izan da, genukan aukera aprobetxatzeaz, eta gaineratzean oso diru laguntza potente zegoen Europan fondorekin beren eskutik. Egia diru laguntza mantendu dela, baina pena da, energia sortzeko aukera zegoena galdu dela. Eta hori suposatzen du, Eskoriatza jarraituko dela, gaza eta petrolio konsumitzen. Zentzu horretan, pena eman zigun proiektu hau gutxitzea.
zergatik edorta, 5-tik 2 aldatzeko erabaki hori? Ikusten gauelako, aurreko proiektua 5 eraikin horietara eruetearena kostuarezan 1,5 milioi inguru, ez? Orduen, pentsatzen gauen kostu hori nahiko altu ezala eta enkarga gauen azterketa bat zenbat urtetan amortizauko zen inbertsio hori. Azterketa hori behin jasota, ikusten zen 20 piku urte izango ziela epia amortizau izateko, orduen egon gitzen enpresarekin, Telur enpresarekin, haber egokitzeko proiektua, orduen egokitu zen bakarrik kiroldegira eta Luis Ezeizara, mantenduz diru laguntza, orduen amortizazio askoz urte gutxitan egiteko, eta horregetik erabaki gauen tetia aurreko lizitazioa eta berria ataratzea. Orduen, oingo proiektua 1 milioi euroko kostua dauko, mantentzen da diru laguntza, eta udalandako 250.000 euro inguru kostua izango du. Josu, prinsipioz, esaten dago energia gutxeo, energia berdina atarako da, eta aprobetxauko da kiroldegirako eta Luis Ezeizarako. Eta gero, hortik aparte egin die hainbat azterketa, uraren, kiroldegian gazak gehien bat erabiltzen da piztinak ura berotzeko. 23an egin ziren neurketa batzuk zenbat ur berrizte zan piztinan, eta jau egitzen konklusiora, eta maitzak ematen zabien alkalinidadeko pH horiek aztertzen, ezala beharrezkoa inbeste ur berriztea, orduen ur gutxi hau berrizten bada, gaz gutxi hau erabiltzen da. Adibidez, 2023an 8.800 metro kubiko ur gaztetan zan, eta neurketa horiek eginda, 3.000 metro kubiko gutxi hau konsumiru zan, 2024. Orduen hori bedakar gazaren konsumo gutxitxia, ez? Eta gehien bat, espero dugu proiektu honekin gazaren 80% edo murriztia. Martxan jartzen da, eta prinsipioz proiektu datorren hien bukatzear izango da. Luis Ezeizan aste honetan segurazki martxan jarriko dela, baina kiroldegia ondion hilabete bat edo faltako da egiteko. Bueno, esan dakoa, gu penetzen dugu akaz bat izan zela, 5 eraikuntza hornitzetik 2 pasatzera, zeren eta geotermia gehiago sortu ezkero, gaz gutxiago konsumitzen dela. Zentzu horretan, Bilduren atxakia inbertsioaren edo proiektuaren tamaina gelditzeko izan da, ekonomiko guk uste dut, klima aldaketa eta munduari begira ezin dira kalkulu ekonomikoak egin zen, eta etorkizuna jolasten ari garela. Zentzu horretan, gure ez dauka zentzurik kalkulu ekonomiko egitea, baizik eta helburu izan beharko zen alden eta energia jasangarria eskuratzea eta sortzea. Gainera hasierako proiektuarekin lotzen zen eguzki plaka proiektu batekin, eta hainbat tokitan jartzeko asmoa zegoen. Esate baterako gure hilegian eguzki plaka jartzeko aukera ona dago, eta hori lagunduko zuen orokorrean eskoriatzen energia jasangarria sortzeko. Honen begiz daukagu. Zentzu honetan pentsatzen dugu Bildu ez dela ausartu proiektu potente batekin ekintzeko, eta hori da benetazkoa gasoia proiektua txikitzeko. Horrondo ulertu badizut, edorta lehen esan duzu 5 eraikinetan beharrean geotermia sistema bitan bakarrik ipinita energia garbi berdina sortuko dela. Bai, azkenien zuluak, perforazioak egin dienak berdinak izan die. Bakarrik ez da erueten da, Luis Ezeizan duen da zen eraikinak lunka eta frontoira. Eta gexen badie edifizioak, die eraikinak gaz gutxian konsumiruten dienak. Baina, prinsipioz energia sortuko dan energia berdina izango da. Perforazioak berdinak izan die, bai. Eta 2 eraikin horiekin nahikoa izango da sortzen den guztia aprobetxatzeko? Bai, prinsipioz, bai. Luis Ezeizan, prinsipioz, egunetik egunera aurre ikusten da gaza ez dala konsumireko, horrekin hornituko dala, eta kiroldegian, bai,
emungo dau dan hornetzeko. Erabate, asebeteko lituzke, bietako beharrak. Erabat, kiroldegian agian erabat, ez, baina prinsipioz aurre ikuspena die, luze ditzen baietz. Baina kiroldegian izango da 180 edo hor inguruen ebiliko. Noizko aurre ikusten dituzue, lehendabiziko datuak? Aurten bukatzen bada, urte bete bat eitxoin beharko da. Eta printzipioz egindako interbentzioekin nahikotzat jotzen duzue, ez duzu aurre ikusten aurrera begira beste eraikinen batean ere ipintzea sistema hori? Bueno, bai, adibidez, ibiligarena, musika eskola Ibarrondien jartzen danien, momentu honetan Ibarrondi kalefazioko sistema dauko suelo radiante izaten jakona, ez? Eta urbiletik pasetan den geotermiako tubuak eta agian aukera dau Ibarrundira eruetia lehenengo solairu hori esan dutenak obra geixen ekuiko dauena, hori horritzeko geotermiarekin. Hori be aukera maigaineen dau. Eskoriatzako gazteen etxebizitza beharrei buruz ere galdetu nahiko nizueke, asetzen ditu Eskoriatzako herriak gazteen etxebizitza beharrak, zein da herrian dagoen premia eta zein da dagoen egoera? Bueno, egoera toki askotan bezala preokupatzekoa da. Ni neuk etxean dauzkat bi gazte eta etxe bizitza bilatzeko barazok izango dituzte hainbat bezala. Zentzu horretan, zer egin daiteke, arazoa potentea da, eta arazoaren arrazoi nagusiena da etxe bizitza gutxi daudela alokatzeko edo erosteko, eta daudenak oso garestia direla. Orduan, begibistan dago arazo hori konpontzeko epe luzeko irtenbideak edo soluzioak planteatu beharko direla. Gu begiz eta aurreko astera begira nahi genuen planteatu etxebizitza plangintza bat Eskoriatzarako. Eta pentsatzen ari garena, balde batetik neurri legalak edo arau neurriak planteatu, esate baterako hor daukagu, lokal komerzialak etxebizitza bihurtzeko arautegi eduki badaukagu, baina akaso begitu behar da eta gaiztu behar da, aldaketa hori posible gauzatzeko egiteko. Eta baita ere diru laguntza batzuk igual jarri beharko ziren, etxebizitzak alotzeko edo etxebizitzak begitu eta alokatzen jartzen badira laguntzeko. Gero beste aldetik, pentsatzen dugu daudela bi eremu nagusi Eskoriatzan non etxebizitzak ez dira eraikitzen, bata da San Juan kalean, nahi bat gune daude non posible da etxebizitza bege egitea, eta beste da Santa Marina Eliza ondoko ingurua. Hori danak eremu pribatuak dira, eta egia da aspalditik ez da ezer mugitu eta ematen du jabe pribatuek ez daukatela ezer egiteko asmorik. Horregatik udalari planteatu nahi digu Eusko Jaurlaritzarekin hitz egin, eta hitzarmen bat edo akordio bat lortu hainbat lurra erostea, publikoa bihurtzea eta hor etxebizitzak egitea. San Juan kalean garbi dago ze pastillak, ze etxebizitzak egin daiteken, ez dira asko, baina hor 30-40 etxebizitza atera ziteken, eta Santa Marinan begiz, gure planteamendu izango zen gaur egun dagoen aparkaleku mantendu, baina lurazpian egitea, gaur egun dagoen berdegunea mantendu, eta gaur egun dagoen libre den aparkalekua etxebizitza publikak egitea. Baina hortarako beharko genuke pauso batzuk ematea, eta udalak planteamendu bat egiteko lur hori erosealizateko. Badakigu udalak ez daukala dirurik hori egiteko. Horregatik planteatzen dugu Eusko Jaurlaritzarekin adostasun batera iristea, eta pentsatzen dugu oin dela momentua zer, eta erakunde guztiak, erakunde administrazio publika guztiak oin pausoak ematen ari dira etxebizitza publika egiteko. Eta gu ez baragan mugitzen, kaso gerago, ez da diru publiko egongo olako operazioak egiteko, baina guretzat oso garrantzitsua jotzen dugu, Santa Marina eremua dagoen bezala utzi zen, eta momentu honetan oso denbora libre pasatzeko berdegune elegante daukagu egian, aparkaleku beharrezkoa da, horregatik planteatzen dugu lurazpiko aparkaleku bat egin, eta alden edo geratzen den egunean etxebizitza publikak egitea. Hainbat ideia mahai gaineratu ditu Edorta Josuk, ez dakit ze iruditzen zaizkizuen proposamen horiek, udal gobernuak pixka bat zertan diharduen zentzu honetan. Printzipioz jasotzen dugu proposamen horiek, ondo petzeta jat. Baina, lehen komentatu duguna Josuk esan dago bezala, da herri guztietako arazoa, gazte emanzipazioarena. Igez egin zen galdetegi bat banatu zen gazteen artien, eta horre argi urten zen, lokairu momentu honetan oso garesti da zela, eta etxe eskaintza txikia
txikia dauela, ez? Orduen, eta ikusitik arazo ez da Eskoriatzako bakarrik, Debagoienako beste herriakin koordinatzen ari gara plan integral bat sortzen, ez? Adibidez, aholkularitza zerbitzu bat edo antolatzeko asmoarekin eta beste. Eta gero badaz Jaurlaritzatik Gaztelagun eta programa batzuk, non ostegunero egoten da Eskoriatzan Zuradezako langile bat hortik bideratzeko. Eta etxebizitza berririk aurre ikusten duzue, publikoak, pribatuak, salmentakoak, alokairukoak? Josuk esan dauena, egin da zen eremuak dia pribatuak. Aitzatu dauen eremu bat San Juan kalekua, badago promotore bat interesa daukena, hortarako plan berezi bat aurkezteko dau udaletxien, agian hor zehozer mobiluko da. Eta Santa Marinako gune horretan, Josuren idea ez da txarra. Jaurlaritza dispuesto egon guazan hori erosteko, sustatzeko bibienda publika bat, ondo, bai. Eta ulertzen dut, etxe bizitza hutsen arazorik ez dagoela Eskoriatzan. Eskoriatzan, ala bai, ala hor ere badaude eta mugimenduan jartzeko zerbait egin beharko litzateke. Etxe bizitza hutseak egon badaude, jentiak ez dauko alkilatzeko asmoa. Hori da, uste dut herri guztiko arazo bat. Etxe hutzik egon badaude, bai. Bai, alase da, baina nik uste dut arazoa sortzen da, bere garaian Espainian onartutako etxe bizitzaren legeagatik, ez? Alde batetik gure kompetentziak kendu zizkiguten, Bilduk alde bozkatu zuen, por cierto, eta lege honek inseguridade juridika sortzen du. Orduan jendea gaur egun beldurra dauka etxeak alokatzeko, eta ez dakit biharko gunean, bere etxea begeskuratora izango duen edo ez, zenbat kobratu duen, ala ez. Zentzu horretan, gu pentsatzen dut, hor berme juridiko izan beharko genuela, berme juridiko gehiago, jendea lasai etxe bizitzak alokatora izateko. Hala ere hor dago programa publikoak, Eusko Jaurlaritza dauka alokabideko programak etxebizitzak alokatzeko, berme guztiarekin, egia da pagatxe dituzten lokalairuak edo oso altuak, baina lasaitasuna bai ematen duela. Baina, akaso bai falta motatzen dugu udalaldetik, kanpaina bat, alokabideen eskutik, programa honen begi emateko eta etxebizitza libre dauzkan jendeak animatzeko. Herriko bizitza, herriko mugimendua, nola ikusten duzue? Apalago akaso? Beste urte batzuetan ezagutu izan duzuenarekin alderatuta? Apalagoan ez dut ikusten, hilero kultura agenda bat ataratzen da, egiten die astean zehar, aste bukaero egoten da, betik egoten da ekintza bat, ekintzak Zaldibar antzokian teatruak eta egoten die, eta hilero egoten da kultura agenda guztiz beteta egoten da. Nik Apalagoa ez dut ikusten. Ez da zuek ere? Agenda kulturala badago, beti egon da, eta beti hainbat gauzak egin dira, beste kontu bada, zeageta daukaten, ez? Egia da, eta uste lehen aipatu dudala, Eskoriatzan zorionez badaukagu talde dinamikoak, Kirol elkartea edo Intxartxotako auzokideen elkartea, baita hor dauko Gerrikan Gora festivala, bai gauzak egiten dira, baina, akaso danok ohiturak aldatzen ari gara, ez? Eta egitxiketan, bizitza hori mantentzea zai esaten da, ez? Eskoriatzan esate baterako, ez dakit, bi taberna izango ditugu eta biden da. Zan nahi dut, horrek ja seinale bada, ez? Ze denbora libre edo zertan heltzen dugun denbora libre. Zaila da, eta uste dut udal gobernu bat ere ez du lortu hori asko berrepistea, baina, daukaguna da. Horregatik aipatu nahi nuen hori, egitarren elkarteak egiten dutena, egian bizitza egoteko. Tira, legealdiaren gaineko balorazio egitetik hasi gara, eta galdera hori bera egin nahi izan diegu gaurkoan ere herritarrei, eta bide batez aukera eman diegu zertzuk faltan botatzen dituzten esateko ere. Imanol Beloki, zuen abaitza berriz ere. Agintaldixan erdisa pasauta, herritxarre galdetutzau, ea udal gobernuan eta oposizioan lana nola baloratzen da bien, eta horrekin batera, ea eskaera egidaukien eurendako. Ni konforme nau, oso konforme nau. Osea, faltan, lehen esan dutena beti da zela gauza berrixak itxeko eta berrizteko, baina, Roma egun baten esan altzau ez, orduan, politxo.
perfektuek ez gare, inok, baina ni posik nau, gustora nau. Gazti emantzipetako laguntza gehiago jartia, por ejemplo. Hori gustoko jaten, ez dago etxitzen da beno ez, pero... Saia dago eskoitzan txitopetia. Bai, saia bai, eta gaina garesti. Así que, otorriko jakun laguntza pixkatek gutxia. Goiko kalia emongo noten azten jo bat, hori dago abandonota, goiko kalia. Purtxo bat, azerak eta konponketia eta dau, zelan da, trafikoa bi aldetara, ipini alde batera, ipini barkamentoa denpora gutxireko, eta horako gauza batzuk gazten jo bat egon zaitxe da, kompletamente abandonota. Uste dute sartuten diela, bai batzuk eta bai bestiek eta batzuk eratuten die al margen. Eta uste dut nire iritzia da beti hori lana enbidala en ekipo. Eta bai dauket gauza bat konkretu eta da ni uste dut, eta datu badauket, ken zu dia Eskoriatzak eta ura daukiela un acuerdo de tal forma que, aunque ura bakigu que da un ente... Bere egunean, Eskoriatzako udalak eta urakek akordio bat egin zuten. Ura ente bat da, botere handikoa, baina aldi berean, errekan hobekuntzak egitea ahalbidetzen dio udalari. Urakek baimena eman aurretik. Akordio horre jasotzen du udalak errekan sartzeko aukera duela. Ez naiz ekologista, ez naiz espezialista, baina Eliza parean, errekan bereziki, egoera bat dago ez dela normala. Sobre todo Eliza parien, dauela una situación que nietako ez da normala. Nire partetik bai ikusetena kirolde gisako gimnasio hori oso ondo berriztu dago eta oso ondo geratu da, horrekin posik. Eta bestalde batetik badakitz dabitzela laguntzen alkilerrak eta gaztiak eta independizau alizateko, así que bueno, oin arteko kintzak ondo ikusten ditut. Herrixan eskatuko nauke, hor da un criadero de perros, parrokia Xaparien, más o menos, eta oin gabitze firma batzuk batzen, a ver, hori podemos erradicar el tema y se vaya por ahí al Pinar. Eta hori eskatuko dutzen. Bestela, por mi konforme. Egindakoen gaineko kexan dirik ez dut erakutsi, baina hainbat gauza esan dituzte, proposamenak egin, gustoko ez dituztenak abierazi, zer komentatuko zenukete entzundakoen gainean. Esate baterako gizonezko batek aipatzen zuen, badagoela, udalaren eta ura agentziaren arteko hitzarmen bat, eta Eliza parean errekak duen egoera aipatzen zuen, zein da egoera errekan puntu horretan? Bueno, komentatu dago Eliza parean, eta justo eremu horretan Elizatik liburutekaraino, handa buen zubiraino, igez gaztau ziren 7.000 euro zubaitzat eta kentzeko, eta justo Elizako zubi horretan kendu zen zubaitz handi bat kaminora urteten zana. Konbenio bat egongo da urakekin, baina urak esatetzuek zer kendu, zer ez kendu. Osea, justo aktuazio egiteko, baimena eskatu behar zen urakekuei, urak esateko, zein ze zuaitz kendu, ze zuaitz ez kendu, eta beste. Orduen, euren menpegaz. Osea, gu naiz eta gure esan, zuaitz hori estropo zuen dauela, eta gure hori kentzia, eurai pentsatzen bajak ez. Hori baina txarra honik ikusten dut, justo fanzan hastien eixeakin eta jauzizan Olazar inguruen, jauzizan zuaitz handui bat, eta hor komeniko zan zerbait egitxea. Orduen, egon gitzen urakekoekin eta proposatu dutzagun intervenzio bat hor egiteko, eta entxotxen gaz euren erantzunari. Josu, ez dakite horren zundakoetatik... Bueno, alde batetik, lehen esan dudana, gu oraindik faltan botatzen dugu, Bilduren herri proiektua, hemen aipatu dira proiektu asko, martxan jarri direnak, horretik zetozen hori horrela da, eta ondo eginda daz, baina ditugu proiektu berriak ikusten hori alde batetik. Eta ero, hainbat hiritarrek aipatu dutena, ez bakarrik herrikarena, baizik eta txakurgarena, orokorrean, herrianeko utxita dago, kale aldetik. Zate baterako eskola publikaren ingurua oso sartu
onartuta dago, ez da ezer egin, eta hor bai planteatuko genuke berrikuntza potente bat, apur bat merezi duen bezala usteko. Aranburu-Zabala kalea ere aipatu da, hori da gune bat oso luzea eta oso gutxita dagoela, egia da, teknikoki zaila da, eta bideztua da, eta egi irtera dela, baina hor ere gauzako betzeko asko daude. Eta zentzu horretan faltan botatxe ditugu, hogera begirako begirada sakon hori, ez? Edortak aipatu du, finantzazioarekin, aragoa direla eta arazo daudela, baina hori ez da nahikoa izan behar egia geldi izateko, baizik eta badaudela bideak, edo irten bideak gauzak egin ahal izateko. Eta zentzu horretan, espero dugu, falta den 2 urte eskaz hauetan, bilduk udal gobernotik proposamen zehatzak eta baikorrak egitea egia aurrera ateratzeko. Eta baikorrak eta zehatza badira, guk apoiatuko ditugu. Zeintzu dira zuen proposamenak, Josu, datozen 2 urte eskaz hauetan? Aipatutakoak, alde batetik Luis Ezizako gunea begitu behar dela, baita ere frontoia ez da aipatu saio honetan, baina frontoia ere beharra dauka, frontoia asko erabiltzen da, eta askoz gehiago erabilea izango zen, bere garaian proiektu bat egin zen, kajoi baten egongo da, eta hori da beste proiektu bat potentea, horregatik gu geotermia aipatu duguna nahi genuen ere piloteleakoa sartu zen, eta pilotalekoa begitu eskero eta erabili gehiago eskero, energia logikoki beharko du, eta geotermiako proiektu aukera zen pilotalekura eramateko. Hori ere importantea da guretzat. Proiektu gehiago asko daude egian egiteko. Esan edu zentzu honetan, ideak ez dira falta. Bide gorria gauzatu zen 4-eraino, baina gatxagaraino jarraitu behar da. Egia da diputazioen eskutekin behar dela. Baina hor faltan botatzen dugu, igual hageman instituzional gehiago izatea, gehiago hitz egitea diputazioarekin, gehiago hitz egitea Eusko Jaurlaritzarekin, behar ditugun proiektuko gera ateratzeko. Eta hau dana esaten du zentzu positiboan. Zan nahi dut guk esku bat luzatu alba dugu, prest gaudezkoa luzatzeko proiektu hauek aurrera ateratzeko, baina esan dakoa, ez dakigu bilduren egi proiektua zein den. Edorta, zuen lehentasunak datozen urtera eta agintaldia amaitu bitarterako. Bai, barkatu, eskertzeko da proposamena jaso izatea, azkenengo 2 urte hauetan ez dugu inungo proposamenik jaso EAJ-aren aldetik. Bakarrik goratzen du bat, eta egin zana eta listo. Zein dan, gure aurreikuspena, lehen komentatu duguna, ez? Arau fiskal hauek baldintzatzen gaitu guztiz, ez? Orduen, urroko asmoak zein izango ziren, musika eskola garatu, baina lehen esan dutena da, prinsipioz izango zen 27-tik aurrera. Eta Josu esaten dauena, luzatzen dauela eskua gu hartzeko presgaz. Eta argi dauena da, eskoriatza aurrera ataratzeko elkartu inbigarela. Ezin garela ibili bakoitzak bere aldetik gauzak esateko. Partekatu behar ditugu proiektuak eta saiatu aurrera ataratzen. Eta oso importantie pentsatzen jat, lehen hasiera baten aitzatu ditudan gizarte proiektu horiek mantendu ahal izatea, proiektu horiek aurrera ataratzeko. Ezin zaretela, bakoitza bere aldetik ibili diozu eta hor herritar batek ere aipatzen zuen ez da nolabait esatearren, taldean lan egitera, elkarrekin lan egitera gonbidatu zaituzte. Prest, egongo zinateke. Bai, gu beti egon gara prest, baina esan dakoa. Egia da gero guk euki dezakegun egi ikuspuntua eta bildurena, gauza guztietan ez da bat etorriko, baina bai egia dela, hainbat puntuetan eta berezik egitari begira, bai egin dezakegula bat, baina esan dakoa, gu pentsatzen dugu bildu oso motel ibiltzen dela proiektuak eta gauzak aurrera ateratzen. Eta denbora aurrera joaten da, eta aukera galdu egiten dira. Horregatik pentsatzen dugu proiektuak bizkorrago landu eta garatu behar direla. Bai, elkarlanerako prest, eta astu komentatzia, lehen komentatu zuena bidegorriaren asuntua, Aldundian egon da gauz trenbide proiektu hori berriro martxan jarri alizateko, eta hauko maigainien oindala 15 urteko proiektu bat ez dana gauzatu, baina Aldundiaren asmo ez da hori gauzatzearena. Lehenengo gauza esan zuzkoena izan zen, itxoin 2030 urte arte gutxienez itxoin beharra dauela. Eta hori da gauza bat herrixabe eskatzen dauela. Luzatzia da trenbide bat doiela Bergaratik Lizarraraino eta faltadan tramo bakarra da Eskoitzatik Gatzara.
harremanak egon die, baina Aldundiaren asmoa printzipioz ez da hori gauzatzearen alde. Eta printzipioz elkarlanerako pres, bai. Tira, Josu Ezkurdia, EAJaren bozera maila Eskoriatzako udalbatzan eta Edorta Zubizarreta Eskoriatzako alkatea. Eskerrik asko bioi, gaur gure gonbidapena onartu eta hemen izateagatik, hurrengo batera arte. Eskerrik asko zuei aukera hau emateagatik. Eskerrik asko, bai. Tira, ikusentzuleak eta badakizue, guk datorren astean berriz ere hitzordua dugula elkarrekin, kasu horretan Aretxabaletako udal ordezkariak izango ditugu, bertako aktualitateari errepaso emateko gertu bitartean ondo izan.